Aztertuko ditugu orain ere bi partikula independente eta bereizgarriak direnak, haien espina bat biren dala suposatuko dugu, hau da, izan daiteke elektroia eta positroia, eta orain, aztertuko dugu zeintzuk diren espin osoa zehaztuta duten egoera geldikorrak, hau da, Hamilton-Darren autofuntzioak. Kasu honetan daukagun Hamilton-Darra hause dugu, bi partikulen masa berdina dugu kasu honetan, eta aurreko atalean esan genuen bezala, daukagun Hamilton-Darrean aldagai espazialak eta espin aldagaiak bananduta, kasu honetan Hamilton-Darra bera espinan independentea denez, baina baita Hamilton-Darrean espin aldagaiak eta aldagai espazialak banangarriak badira, orduan uin funtzioa, Hamilton-Darren autofuntzioan, adierazterako orduan baita banandu egin genezaken zati espazial alde batetik eta espinarekin lotutako ekarpena bestaldetik. Eta hementxe ere gauza bera egingo dugu, aztertuko dugu, zeintzuk diren espin osoa zehaztuta duten uin funtzioen egoerak aztertuko ditugu. Aurrekoetan daukagun bezala, baita egoera geldikor horien energia dago N1 eta N2, non N1 eta N2 bi partikulen mailak adierazten duten, bi zenbaki kuantiko hauekin daude erlazioan lotuta, non energia hause dugun. Orduan, aztertuko dugu berriro ere, zeintzuk diren oinarrizko egoerari dagokion uin funtzioa eta lehenengo egoerak itzikatuari dagokion uin funtzioak aztertuko ditugu. Bueno, kasu honetan espin osoa zehaztuta duten egoerak zehazteko edo deskribatzeko, naiz eta horren erabilgarriak, diagramatxoiek horren erabilgarriak ez izan, baita aztertuko dugu eta jarriko dugu horien diagramak. Hementxe jartzen dugu partikula bakar baten energia mailak, non hau izango dugu N berdin 0rekin lotuta dagoena, N berdin batekin lotuta dagoena, N berdin 2rekin, eta hoiekin lotuta daukagu energiak, ez? Oinarrizko energia, bat biren H barra omega, urrengoa 3 biren, eta 5 biren urrengoa. Lehenengo, aztertuko duguna izango da, oinarrizko energiari dagokion uin funtzioa. Biak egongo dira, hementxe, oinarrizko mailan izango ditugu. Bueno, hementxe egingo duguna da, jolastuko dugunez, egoera hauekin jolastuko ditugunez, jarriko dugu bat kolore batekin eta beste koloreekin. Biak egongo dira, bi partikulak egongo dira oinarrizko mailan. Oinarrizko energiari dagokion balioa badakigu H barra omega dugula. Zein da daukagun uin funtzioaren oinarrizko egoerari dagokion uin funtzioa? Bueno, kasu honetan, bi partikulei bereizgarriak izan da, uin funtzioa ez da, simetrikoa edo antisimetrikoa izan behar, ez? Orduan, hori bai, guk eraikitzeko, guk eraiki egin genezaken, hori beti eraiki egin genezaken, uin funtzio simetrikoak edo antisimetrikoak. Eta hori zergatik, ze daukagun Hamilton-Darra, bi partikulen truke eragileen trukakorra dalako, bien masa berdina dalako. Hementxe aurrekoan dugun Hamilton-Darra honetan, ikusten duzuenez, Hamilton-Darra, bat eta bi trukatzen badugu, berdin geratzen da. Orduan, simetria hori mantentzen da. Simetria hori mantentzen denez, orduan, beti aukera genezaken, Hamilton-Darren autofuntzioak simetrikoak edo antisimetrikoak izatea. Gauza da, partikula bereizgarriak izan da, guk ez gara bakarrik, ez ditugu bakarrik egoera antisimetrikoak hartu behar. Hartu ditzakigu simetrikoak edo antisimetrikoak direnak. Bueno, hori buruan izan da, joango gara oinarrizko egoera horri dagokion uin funtzioa aztertzeko. Orduan, biak hementxe oinarrizko mailan egonda, orduan, zati espazialarekin lotutako ekarpena beti simetrikoa izango dugu. Eta, bera adierazpena, hause dugu. Biak daude oinarrizko mailan. Beraz, hau da, bi partikularekin lotutako zati espazialaren ekarpena. Eta gero bestaldetik daukagu espinarekin lotutako ekarpena. Eta espinarekin lotutako ekarpena espin osoa izan daiteke 0 edo 1. Beraz, lehenengo aukera dugu 0 izatea eta ms beraz 0 izango dugu. Beraz, kasu honetan hementxe daukagun uin funtzioa
hau simetrikoa dugu, hau aldiz antisimetrikoa, beraz uin funtzio oso antisimetrikoa dugu. Bera hori da daukagun aukera bat. Beste aukera? Beste aukera da, B aukera izango duguna da, zati espaziala berdina jarriko dugu, ze azken fina ez daukolako beste aukerarik, baina hori bai, spin egoera bat izan dezakegu. Eta batekin lotuta dugun MS. Non MS hori izan daiteke, minus bat, 0 edo bat. Beraz, honi dagokion egoera, daukagu simetrikoa izango dugu. Biak dira posibleak, eta kasu honetan, beraz, daukagun endakapena, da honekin lotutako endakapena, oinarrizko mailarekin lotutako endakapena, laukoa dugu. Aldiz, bi partikulak beriztezinak zirenean, goratzen baduzue, bakarrik endakapena batekoa genuen. Bakarrik egoera bat bakarra genuen, eta horrekin lotutako egoera hause genuen, espina 0 genuen bakarrik, posiblea zen balio bakarra. Berizgarriak badira partikulak, bi aukera horiek ditugu posibleak. Bueno, hause dugu oinarrizko egoerari dagokionez. Eta ointxe aztertuko dugu zein izango den, lehenengo egoera kitzikatuari dagokiona. Bueno, hemen ere, egingo dugu zehatuko garalako diagramatxo bat egiten, ze gertatzen da. Hementxe diagramak egitea, ez da horren erabilgarria, ze zati espaziala eraikitzerakoan, orduan, egoera simetrikoak eta antisimetrikoak aztertzen dugunez, orduan, hemen ezin dugu esan bat partikula, hori dela eta ez dugula esan, ez dugu aztertuko, ez dugu kontxidatuko bat partikula, ez dakit 0 mailan dagoela, eta beste partikula beste mailan dugula. Ez dugu horrelakorik esan. Zergatik, ze gero guk bi egoera hauen arteko nahasketa egokiak hartuko ditugulako simetrizatzerakoan edo antisimetrizatzerakoan. Bai? Bueno, ea ze esan eduan honekin. Hau da, lehenengo eta behin, lehenengo egoera kitzikatori dagokion energia, ja hainbat aldiz atera den bezala, bi h barra omega izango dugu, eta gero bestaldetik uin funtzioa. Zein da, lehenengo egoera kitzikatori dagokion uin funtzioa. Partikula bat daukagu 0 mailan, beste partikula daukagu bat mailan, orduan egoera espazialari dagokionez, egoera simetriko da antisimetrikoa egin dezakegu. Orduan, egoera simetrikoa aztertzerakoan, egoera simetrikoa hause dugu. Bat partikula 0 mailan, bi partikula bat mailan, eta hau simetrizatuta. Hause dugu. Eta gero, bestaldetik, berriro ointxe jolastu egin dezakegu, spin egoerarekin. Posibilitate bat, spin 0 izatea. Hori dugu aukera bat. Orduan, uin funtzio osoa izango genuken simetrikoa. Hori izango genuken posibilitate bat. Beste posibilitate bat, beste posibilitate B aukera izango duguna, da, berriro egoera espaziala, simetrikoa izatea, beraz, berdina, baina espinarekin lotutako ekarpena antisimetriko izatea da S bat izatea, eta MS-erekin dagoen endakapen hori, beraz, beste 3 posibilitate. Beraz, horrekin ez da amaitzen, ze hementxe egoera espazialarekin ere, jolastu egin dezakegu eta egoera antisimetriko ere izan dezakegu. Beraz, beste posibilitate bat, C posibilitate izan dutuko duguna, daukagu egoera antisimetriko izatea, egoera espaziala edo espaziali dagokion ekarpena antisimetriko izatea, eta berriro ointxe espinarekin jolastuko dugu. Posibilitate bat dugu 0 izatea, beste posibilitate bat D deituko duguna, da berriro espaziarekin lotutako ekarpena antisimetrikoa, eta gero bestaldetik, hementxe espin egoera bat izatea. Beraz, ikusten duzuenez, hainbat aukera daukagu, kasu honetan daukagun endakapena handiago dugu, daukagu lau alde batetik, beste lau bestaldetik, beraz, daukaguna da 8koa dugu, eta ikusten duzuenez, hementxe genuen eraiki dugun zati
espazial honetan erekedua jolastu egin dugu, nola alde batetik bat partikula 0 mailan egotea eta bi partikula bat mailan egotea, hau izan daitekena, eta gero bestaldetik simetrizatzerakoan beste posibilitate ere kontutan hartu behar dugu, hau izan daitekena, kontrakoa dana, ez? Bat partikula bat mailan egotea eta beste bi partikula 0 mailan egotea. Beraz, bi hauen arteko kombinazio linealak aztertu edo kontutan hartu behar izan dugu uin funtzio bakoitzak erakitzerakoan. Hori dela eta orduan, hemen txaukaun diagrama hau bat hori egitea, ez da horren erabilgarria agian espinozoa zehaztu ez zuten egoerak eraiki genuenean egin genuen bezala, orduan bai, partikulak bereizgarriak zirenean, diagrama bakoitzari uin funtzio bat zegokiola, ez? Kasu honetan, ez dugu horrelakorik, diagrama bakoitzarekin dago, hainbat, edo uin funtzio bakoitzarekin hainbat diagramen nahasketa dugulako, ez? Orduan, kasu honetan, partikula bereizgarriak izan da ere, posiblea izan dugu baita espinozoaren autofuntzioak eraikitzea, gainera, daukagun Hamilton darra, daukagun partikulen ezaugarriak, berdintsuak, masa batez ere, berdintsuak izan da, posible izan dugu baita uin funtzioak simetrikoak edo antisimetrikoak bezala eraikitzea, eta hemen eraiki ditugu, zeintzu diren, kasunetan, lehenengo egoerak itzikatori dagozkion uin funtzioak eta oinarrizko egoerei dagozkien uin funtzioa.